Dekatoneko iragarki bat egingo dizuegu, espero dugu gustatzea. Kaixo, non daude kiroleko zapatilak? Zarak lagunduko ez. Bai, hemen daude kiroleko zapatilak. Kaixo, non dago kiroleko arropa? Bai, hemen dago kiroleko arropa guztia. Hemen kamiseta motzak, praka luzeak, praka motzak eta jaitxak. Zenbat balio du? 40 euro mesedez. Eskerrik asko. Etorri